Ahalduntze eta Partaidezako udal eskolako prestakuntzak 2.100 leku baino gehiago bete ditu. Zibibox sareak antolatzen duen guraso eskolak euskarazko saio bat proposatzen du adin txikikoen hezkuntzako pentsamentu positiboari buruz. Katalingune LGTBI arreta emateko zerbitzu publikoak landa ingurunean ere arreta emango du, Katalingorri eta Nafarroko gobernuaren artean sinatutako akordioaren aurrekontua igo denez. 10.000 sarreratik gora saldu dira honezkero berri txarraken Bilboko Kobetamendiko kontzerturako. 1978ko San Ferminetan poliziaren eskutik Iruñak jasan zuen eraso bortitza argazketan Nafarroko parlamentuan. Apirilaren 9ko titularrak edo lerroburuak. Ahalduntze eta Partaidetza udal eskolan 2.100 leku baino gehiago bete dira. Hiruhileko honetako 15 ikastaroetako erdia baino gehiago berriak dira eta izen ematepea zabalik dagoeneko. Ahalduntze eta Partaidetzako udal eskolak prestakuntza ikastaroen eskaintzari heldu dio 2019an, hala gaztelaniaz nola euskaraz eta elkarte kolektibo eta herritar aktiboei zuzenduta. Oraingoan 3 eta 36 ordu bitarteko iraupeneko 15 ikastaro eskainiko dira apiril eta ekainera bitarte, zeinetan Iruñan erroldatutakoek lehentasuna izango baitute. Edukien erdia baino gehiago berria da, besteak beste hauek. Sormen entzuketa edo erresilientzia ardatz izango dituzten prestakuntzak. Erakundetan erabiltzeko psikologia positiboa. Talte jardunen bideratzea ikuspegi feministatik abiatuta. Elkarten eskura sarean dauden doako baliabideak edo printzesismoa atzean uzteko lantegia. Programazio berria jendaurrean aurkeztu dute Mikel Armendariz herritarren Partaidetzako eta gizarte ahalduntzeko zinegozio ordezkariak eta Anso Fernandez alorreko zuzendariak. Izena behin-behinean emateko epea zabali dagoia da eta zabalik egongo da prestakuntza bakoitzaren hasiera data baino 2 aste lehenago arte. Berritasun gisa kale nagusiko bian, bigarren solairuan izen aurrez aurre emateko aukeraz gain edizio honetan online ere egiteko aukera dago. Participa.pamplona.es webgunean formulario bat betez egin nahi den ikastaro bakoitzeko. Izen emateko epea amaitutakoan eskatzailei jakinaraziko zaie onartuak izan diren eta matrikula egiteko epea irekiko da orduan. Ikastaroen eskaintza 3 multzo hauetan banatzen da. Norbera ahalduntzeko prestakuntza 4 ikastaro, taldeak edo erakundeak ahalduntzekoa 7 ikastaro eta gizartea zein komunitatea ahalduntzekoa 4 ikastaro. Guztira 14 lagunek bideratuko dituzte ikastaroak, 9 emakumeek eta 5 gizonek. Askotariko arloetan aritzen direnak. Koatxina, antzerkia, filologia, psikologia, zuzenbidea, kazetaritza, arte ederrak eta jolasen garapena zein aholkularitza. Pasaden ostiralean hiruhilekoari hasiera emateko Será la democracia la primera víctima del siglo XXI izenburuko saio egin zen Kondestablen, Kim Bruegeren eskutik. Politika eta administrazio zientzietan doktorea Barcelonako Unibertsitate Autonomoan eta irakaslea Gironako Unibertsitatean. Zentro elkarneko gunean, kale nagusia bigarren solairuan 2016tik dago ahalduntze eta Partaidetzako udal eskola hau. Xede harturik, udalerriko hainbat kolektibo eta eragile soziali laguntza eta prestakuntza ematea partaidetzaren eta ahalduntzearen esparruetan. Beste baliabide batzuen artean ikastaro sorta eskaintzen dira 3 hilean behin, guztira 2.100 lagunek elkartek egin dute proposatutako ikastaroetako bat edo beste. 2017an 500 personak eman zuten izena eta iaz 2018an 1.238. Norberaren ahalduntzeari begira eskaintzen diren eduki loturik 4 ikastaro programatu dira, guztiak 12 ordukoak. Lehena norberaren ahalduntzea da, 6 saiotan emango dena maiatzaren 7tik ekainaren 11 bitarte, Ana Muñiz, Agirre Urreta, gestalt terapeuta eta koatxaren eskutik.
Norbera ezagutzea da lehen urratsa norbera onartzeko. Ideia hori izango dute ardatz landuko diren edukiek. Programatutako ikastaroen bigarrena ekainak 7 eta 8 erresilentziari eskeinia izango da. Nola egin ezbeharren aurrean indartuta ateratzeko edo nola gainditu kendu ezin daitezken oztopoak. Maria Mendez Barrio Coach bideratzaile eta prestatzailea arduratuko da horretaz. Egun horietan ere bai, ekainaren 7 eta 8 personen arteko harremanetan izaten diren patroiak eta rolak aztergai izango dituen ikastaroa bideratuko du Ander Mimenza Coach, prestatzaile eta aholkulariak. Eta atal horretako azken ikastaroan, ekainaren 14 eta 15 izango diren bi saioetan Ana Rosa Sánchez, arte terapeutak sormen entzuketa izenburupean azalduko du nola erabil daitezken sormena eta malgutasuna norbera ahalduntzeko. Talden eta erakunden ahalduntzeari loturik 3 eta 15 ordu arteko 7 ikastaro prestatu dira. Kolektiboi honako gai hauen inguruko informazio emateko xedez. Besteak beste, irabazi asmorik gabeko entitateendako udal baliabide eta tresnak, administrazio elektronikoa eta elkarteak eratzeko forma juridikoak. Maiatzean, eduki berriroko 3 ikastaro izango dira. Lehena, talde jardunen bideratzea ikuspegi feministatik abiatuta izango da. 15 ordukoa maiatzaren 3tik 8 eta Blanca Ruiz Arrugaeta eta Luis Corral Cárdenasek emango dute jardun kolektiboa logika feministatik abiatuta birpentsatzea xede. Programazio berriko beste 2 ikastaro egongo dira batetik pop psikologia positiboa 12 ordukoa maiatzaren 15tik 17 Raquel Ledesma psikologoaren eskutik. Erakundetan inguru positiboak erraisten laguntzeko eta bestetik administrazio elektronikoa hemen daia da 3 ordukoa maiatzaren 24an elkarten eskura dauden baliabide eta tresnen gaineko informazio emateko. Ana Belen Albero aholkulari juridikoaren eskutik. Azkenik, gizartearen eta komunitatearen ahalduntze esparruan 4 ikastarotan banatutako 70 prestakuntza ordu eskaintzen dira. Gamifikazioa, parte hartzea eta konpromiso lantzeko. Antzerkia gizartean esku hartzeko eta ahalduntze individual zein kolektiborako tresna gisa. Printzesismoa atzean uzteko lantegia eta zurrumurruen aurkako eragileak eta taldekin lan egiteko estrategiak. Oraingoan printzesismoa atzean uzteko lantegia da ikastaro berria ekainaren 14an eta 15ean emango dena. Kazetaria eta feminismoan komunikazioan zein emakumeen aurkako indarkerian aditua den Irantzu Barela Urrestizalaren eskutik. Edertasuna, lan banaketa, maitasun erromantikoa, desioa eta sexualitatea kontzeptuak berrikusiko ditu. Emakumei betiereko osagarri pasibo gisa eman zaien rola, deseraikitzea abiapuntua hartuta. Emakume memoria kolektiboa eraikitzeko bide emango duten erreferenteak emango dira prestakuntza horretan. Gaur apirilak 9 guraso eskolaren euskarazko saio bat eskaini egingo da edo hartu egingo du Zibibox sareak. Adin txikikoen hezkuntzako pentsamendu positiboari buruz izango da. Zibibox sareko guraso eskola zikloaren azken aurreko hitzaldiak pentsamendu positiboa izango du ardatz. Pentsamendu positiboa umeen heziketan izenburupean euskaraz emango da 6etatik aurrera Jus Larrotxa Zibiboxean. Sarrera libreaz, hasi baino ordu bete lehenagotik gonbidapena hartuta. Hitzaldia Arantxa Sueskun psikologo eta familia heziketan adituaren eskutik izango da eta entzumen urriko personentzat egokiturik egongo da. Hitzaldiak era positiboan pentsatzea izango du hizpide, pentsamendu negatiboak positibo bilakatzea, horrela emozioak identifikatu eta doitzeko. Guztia umorearen bidez, horrek familiak eta seme-alabak uneaz gozatzera eramaten ditu, egunez egun sortutako egoerak erraistuz. Positiboan pentsatzea sendabelarra izan daiteke persona bakoitzak zein famili bakoitzak bizi beharrekoari, era moldagarri, eragingarri eta afektiboan aurre egiteko. Apirilaren 16an, astearterekin guraso eskolak programaziori amaiera emango dio Sanduzelaiko Zibiboxean, 6etan ere beste hitzaldi batez, ikasbideen inguruan neuropsikologiak irakasten duena hizpide.
Hizlaria Carmen Azparren irakasle eta psikologoa izango da. Ziklo osoan bezala, sarrera librea da, hasi baino ordubete lehenagotik aurrera gonbidapena hartuta. Katxalingune LGTBI+ arreta emateko zerbitzu publikoak landa ingurunean ere eskainiko ditu bere zerbitzu horiek. Katxalingorri eta Nafarroako gobernuaren artean sinatutako akordioaren emaitzetako bat da. LGTBI zerbitzua zabaldu eginen da eta landa eremuko herrietara iritsiko da gobernuak Katxalingorrirekin hitzarmeneko aurrekontu handitua. Berdintasun Institutoaren bidez 2016tik abian dagoen hitzarmena handitu eginen da ekonomikoki. Modu horretan, Katxalingorriren bidez LGTBI zerbitzua eskaintzen duen Katxalingune herrietara iritsiko da landa eremura. Herritarrei informazioa helarazteko eta sexuanistasunari buruzko zein generoari buruzko arreta eskaintzeko aukera zabaldu eginen da 2019 honetan. Aurrekontua handitu eginen da Katxalingunek eskaintzen duen zerbitzua herri gehiagotara iritsi dadin. 20.000 euro gehiago izanen ditu Katxalingorrik eta guztira 110.000 euro izanen dituzte aurten. Iaz dagoeneko handitu egin zieten aurrekontua eta horri esker, Katxalingunek zerbitzuaren ordutegia handitzea ahalbidetu zuen. Modu horretan, talde, norbanako eta entitate gehiagorengana iritsi ahal izanen da. Katxalingorri entitateak kudeatzen du Katxalingune zentroa sexu orientazioagatik edota genero identitateagatik ematen diren bazterkerei aurre egitea da euren xeden nagusietako bat. LGTBI kolektiboari informazioa, arreta eta laguntza eskaintzea ere bada bere egitekoetako garrantzitsu bat. Arreta psikologikoa, sexologikoa, psikosoziala, arreta juridikoa, formazioa eta sensibilizazioa uztartzen ditu. Berri txarrak taldearen Kobetamendiko kontzerturako Bilbon 10.000 sarreratik gora saldu dira jada. 35.000 personentzako tokia duen Bilboko Kobetamendiko BBK Liveen gunean eskainiko dute emanaldia Berri txarrekoek uztailaren 14an. Lekunberriko bandak iragarri duen bezala, asteartea 12tatik aurrera sarrerek 35 euro balioko dute eta antolatzailek iragarri duten bezala sarrerarekin Berri txarraken ezoiko kantaldiaz gain euskal musikari eta oroar kulturari buruzko zalenena guneko eskaintzaz gozatzeko aukera izango da. Dagoeneko kontzertura joateko autobusak antolatu dira hainbat tokitan, Alsasun, Arrasaten, Azpeitian, Baionan, Beasain, Burgos, Castro Urdiales, Donostia, Durango, Elizondo, Ibar, Errenteria, Gasteiz, Gernika, Hendaia, Irun, Iruña, Laredo, Lekunberri, Lizarra, Logroño, Miranda de Ebro, Santander, Tafalla, Tolosa, Tutera, Zaragoza, Zarautz. Nafarroako parlamentuak 78ko Sanferminetako gertakizunen argazki erakusketa bat hartu du. Apirilaren 15 arte bisitatu daiteke. Sanferminez 78 gogoan elkartearen argazkiak lekuko memoria grafika kontra la impunidad erakusketa inauguratu duten Nafarroko parlamentuan. Bilduma honek 51 urtez egindako salaketa publikoak labur biltzen ditu. Ikusgai dago hilabete honen 15 bitarte. Goizen eguzkia agertuko da tarteka, ateri egongo da eta haizeak hegoaldetik joko du. Eguerdian lainoak ugarituz joango dira eta arratsalde gau partean zaparrada botako ditu, baliteke trumoitsuak izatea. Arratsaldean haizea ipar-mendebaldera aldatuko da, temperatura maximoetan aldaketarik ez. Asteazkenean zerua lainotsu egongo da eta tarteka zaparrada batzuk bota ditzake. Goizean ostarteak agertuko dira, ipar haize bizia ibiliko da egunaren hasieran. Temperatura gutxi edo nahiko jaitsiko da. Ahalduntze eta partaidezako udal eskolako prestakuntzak 2.100 leku baino gehiago bete ditu. Zibibox sareak antolatzen duen guraso eskolak euskarazko saio bat proposatzen du adin txikikoen hezkuntzako pentsamentu positiboari buruz. Katxalingune LGTBI arreta emateko zerbitzu publikoak landa ingurunean ere arreta emango du
Katalingorri eta Nafarroko gobernuaren artean sinatutako akordioaren aurrekontua igo denez. 10.000 sarreratik gora saldu dira, honezkero berri txarraken Bilboko Kobetamendiko kontzerturako. 1978ko San Ferminetan poliziaren eskutik Iruñak jasan zuen eraso bortitza argazkietan Nafarroko parlamentuan.